Bueno, ongi etorri gaur ere, larun bata goizontan, Gasteizen, hemen, Europa jauregian gorekin zaudetenok, eta online konektatuta zaudetenok. Espero dugu, eta ziur gaude, gaur ez ditugula izango atzo izan genituen arazo teknikoak. Jauregiak konpondu ditu, atzo egon ziren akats teknikoak. Ba espan be, baina bintzat bai estatuta dakagu hori. Ba, atzoko egunean hezkuntza anistasuna berdintasunean landu bagenu, bukaeran egingo diogu kukua, pixka gogoratzeko, atzo egin genuen lana gogora berriz ekartzeko, gaur hezkuntzaren antolamendua eta hezkuntza ezagutza gizartean landuko ditugun ardatzak izango dira. Hasiko gara gaurko gaia kokatzen. Ikusten dituzu, ezta? Hemen ditugu gaur guri mamia, edukia, ekarpenak luzatuko dizkiguten pertsonak. Hemen ditugu Gonzalo Larruzea, Itziar Ostolaza eta Andone Izagirre. Joango gara poliki-poliki edukietan sakontzen. Eta atzo bezala, nahi gendun bezala bentsat, hasiko gara ardatza kokatzen. Hizkuntzaren antolamendua. Posible baldin badugu PPT-a mugitu. Hortxe. Atzo komentatzen izuen bezala, gaurkora eta atzokora, gaia kokatzeko ekartzen genitula 11ko foroan landutako gai nagusiak. Momentu hartan oso modu orokorrean hausnarketa kokatzeko galdera marko batzuk planteatzen genitun. Ez ditut danak irakurriko, hor dituzue. Baina azken finean bilatzen genuna da, bueno, behar ditugun erronkeri erantzuteko zen olako gobernantza eredua behar dugun. Bai, hezkuntza sistemaren antolamenduari begira, baita gizarte ezagutza komunitarioa sortzeko behar dugun gobernantza eredua. Eta 11ko foro hartan, hauek zian agertu ziren erronka, premiak eta beharrak. Proposatu ziren ereduak bilatzen dutena da eta gustot denok bilatzen duguna dela hezkuntza sistema erdigunean kokatzea. Eta horretarako zeu garrantzitsua izango da ezagutza komunitario hori ere garatzea. Eta beste bat, hori hezkuntza komunitatea bera sendotzeko premia. Proposamen guztiak horren bila, hezkuntza sistema erdigunean, ezagutza komunitarioaren garapena eta hezkuntza komunitatea sendotzea. Eta lehengo erronkagako moduan, esaten dana, eta uste dut lanketa horren bila doala, adostasun soziala behar dugula. Eskola eta komunitatea uztartuz jartzen da, bueno, bide moduan adostasun sozial hori heltzeko. Beste bat, Euskal Herriko lurralde guztien funtsezko ardatzak adosteko beharra. Behin da berriz agertzen da. Lurralde desberdinetan, errealitate desberdinak, ezagutza iturri desberdinak. Autonomia, atzo ere agertu zen kontzeptu hau. Autonomiaren kontzeptua asko agertzen den kontzeptua da. Eta esaten dana da, noski, marko komun bat oinarri, eskola komunitateen autonomiaz eztabaida partekatu behar da. Hor, erronka handia dago, ondo dakizuen bezala. Eta hemen, udalen rola azpimarratze da, duen garrantzia. Beste kontzeptu bat, antolamendu horizontala, atzo ere hontaz hitz egin zen. Gobernantza partekatua edo publiko komunitarioa, horren garapenaren beharra. Bi zentzutan, bat garapen komunitario hori bideratzeko eta beste bat hezkuntza sistemak horizontalagoak izatea. Eta hemen ikasle gazteek esaten dute, guk espazio bat behar dugu eta hor behar dugu rol bat. Askotan agertzen da hori, ezta? Eta espazio gune horiek, eragiteko gune horiek euren begiradatik diseinatzea. Hori da gazteek esaten digutena. Ikastetxetako atzora aipatu zuen Jokin Bildarratzek, ikastetxetako lantaldeak egonkortzeko beharra
eta zuzendaritzarako trantzizioa bermatzea. Eta hau gainera ikusten da arazoei modu integralean erantzuteko modua, egituren antolaketari eta lidergo paterkatuari garrantzia ematen zaio, modu integralean arazoei erantzuna emateko. Euskara argitagarria agertzen da lotune moduan. Bai, lurraldeen arteko elkarrezagutza hori bideratzeko eta sustatzeko, eta lotuneare, bueno, baditugun beste segregazioarekin lotutako gorapiloi erantzuteko. Publikotasunaren kontzeptua esnartzeko beharra, haue asko azpimarratu zen gure foroan. Eta bukatzeko, erantzuna bilatzeko gobernantza eredu komunitarioa behar dugula. Nik horrela uzten ditut, oso modu lausoan, irekian, foroan aipatu ziren erronkak, premiak eta beharrak. Eta orain hemen ditugu, bai Gonzalo, bai Itziar eta bai Andonik, poliki-poliki sartuko gaituztena edukietan. Ustot oso ezagutzen dituzuela, baina labur-labur aurkeztuko ditut. Gonzalo Larruzea didaktikan eta eskola antolakuntzan doktorea da, eta ikastetxeen zuzendaritza eta kudaketarako masterra du. Hezkuntza munduan, bueno, bere bizitza osoa, irakasle, sindikalista, aholkulari, zuzendari eta hezkuntza arduradun politiko gisa egin dituen lan ugari esker, ikuspegi poliedrikoa du hezkuntza gertarari buruz eta bereziki euskal hezkuntzari buruz. Hori behar dugu, begirada poliedrikoa. Begirada poliedriko hori ekarriko digu bere hitzaldiarekin, beharrizanak eta antolaera herrigileak. Gero Andoni Izagirrek hitz egingo digu, Andoni, Atoni ere oso ondo ezagutzen duzue, Mondragon Unibertsitateko irakaslea da eta filosofian doktorea. Bere ikerketa lerro nagusia dira hezkuntzaren soziologia, oroar eta goi mailako hezkuntzaren soziologia bereziki. Ikerketa eta berrikuntza politikak eta egitura sozial eta ekonomikoa. Gaur egunean erregintzaren berrikuntzan aditu tituluaren koordinatzailea da eta Lanki kooperatibismoaren ikerketegian lan egiten du. Antonik hor jarriko digu begira ezta, behar izanak eta antolaera herrigileak, komunitate eruntz hurbilduko gara. Eta edukitan sakontzeko bajungo gara praktikara, eta ezagutuko dugu Errenteriako udalaren proiektua eta proposamena. Praktikara jungo gara. Eta hortarako hemen dakagu Itziar Ostolaza. Itziar Ostolaza, aurre hezkuntzako gradua du, espezializazioa euskara hezkuntzarako tresna, eta kulturaniztasuna eta helenistasuna hezkuntza testinguretan gradu ondokoa. Gaur egun, 2015 euskeroztik, Errenteriako udaleko zinegotzia da. Egun, alkate ordea, EH Bilduko udal taldeko bozeramailea eta hezkuntza, partaidetza, berdintasuna eta hezkuntza politiken zinegotzia. Beraz, gaur jasoko ditugu hausnarketarako proposamen ugari, bai teoriatik eta bai praxiatik. Eta besterik gabe, nik hitza emango diot Gonzalori, berriz mesedez, jartzen baldin badugu PPTa manejatzeko moduan, mandua pasako dizut Gonzalo. Egun on guztioi. Ezer baino lehen nire eskerrona luzatu nahi diet Begoña Pedrosa sailburu ordeari eta Eusko Ikaskuntzari nire ikuspuntuak adierazteko aukera paregabe hau emotearren. Beatrizek aurkezpenean iragarri bezala nik irekiko dut hezkuntzaren antolakuntza jorratuko dugun hizlarien txanda. Beti ere, irailaren 11an, ateratako emaitza kontuan hartuta eta hezkuntza hitzarmena helburu. Azken hau da hain zuzen tokatzen zaigun ariketa zaila egitea, akordioa aurrera ateratzea. Gai honen inguruan, ona hemen nire ardurak zuekin partekatuko ditudanak.
Nola azenbatu akordio hain ezberdina eta plurala den gizarte, gurea bezalako gizarte batean? Nola bilatu oreka jakinda gizarte multikulturala garela eta euskal kultura eta hizkuntzaren altzorra gorde eta zaindu nahi ditugula? Nola elkar ulertu jakinda geruza sozialetan zailkatuta gaudela eta zailkapen hori areagotzen ari dela? Nola irten airoso ardatz identitario eta sozialaren arteko gurutzaketa horretatik? Nola onartu abia puntutzat historian zehar heredatu dugun egoera? Ezberdintasunak ezberdintasun, nola topatu esparru komuna? Ez dirudi errezadanik ez, baina zailtasuna aukera bihurtu dezakegu. Tedeskoren hitzetan, los acuerdos en educación son siempre difíciles, pero si son necesarios, debemos hacerlos posibles. Gaurko gaiaren bamira sartu baino lehen, hitzarmanaren inguruan aldez aurreko hainbat gogoeta egin nahi ditut. Lehenik, akordioak direla negoziazio baten frutua. Akordio bat lortzeko borondatea mesfidantza baino handiagoa izan behar da. Esaldi borobiletan adierazten diren maksimalismoak, gure zalegoaren kontsumorako egiten ditugunak, kanpoan utzi behar ditugu. Akordioak eskatzen du inor galtzailea ez sentitzea. Bigarrenik, nabardura bat aurrekoari. Hezkuntza akordio bat ez da negozio baten negoziazioa. Hezkuntza oinarrizko giza eskubidea da eta negoziatzeaz gainera behar da orientabide politiko, negoziazina eta garbia. Borondate politiko hori ezinbestekoa da eta guztiei, baina batez ere gobernuari dagokio. Aurreratzen dut akordioak balio publikoetan aurrera pausoak emateko ez badu balio, alferrikako bidaia izango dela. Balio publikoak eta nahi identitarioak ez dira derrigorrez kontrajarriak, baina izan daitezke. Eta iparra jarri behar da justizia sozialean eta hezkuntzaren kalitatean. Jakinda, inor atzean uzten ez duen sistema bat, kalitatikoa dela, eta gizarte bati neurrigabeko etekin ekonomikoak dakarzkiola bide batez. Hirugarrenik, akordio batek esploratu behar ditu posibleak diren urratsak eta ez planteatu gure ideologiek edo gure ametzek bultzatuta urrutiko zerumugan dauden utopiak. Akordio batean, Bigozki parafraseatuz, gure gertuko garapen esparrua bilatu behar dugu. Posibilismo horretan mugitu behar gara, abiadura gehiegi arindu barik. Errealismo horrek eskatzen digu daukagun erakunde eta lege markoa ere abia puntutzat hartzea, gustukoa izan ala ez. Laugarrenik, ituntzea prozesu bada, eta sinadura jartzeko unean amaitzen den, eta ez sinadura jartzeko unean amaitzen den ekintza puntual bat. Printzipio orokorrak eta garatuko diren gaiak adostu ondoren, hitzartzea da denboran zehar egin behar den ariketa etengabekoa eta neketsua. Itunaren testua une fundatzailea da, baina hori baino ez, eta hortik aurrera urteak geratzen dira hartu ditugun konpromisoak garatzeko eta gehiago zehazteko. Ertaineko eta bukaerako jomugak ebaluatzeko beharko dira. Niri dagokidanean, aurrekoarekin koherentea izan nahi badut, jarraian proposatuko dudana ez da ehuneko ehun nire ametzetan nahiko nukeena. Une honetan posible ikusten dudana baizik. Kontuan hartuta jokoan dauden interes kontrajarriak. Hala eta guzti, ez nahi sentitzen epailea, neutrala edo erdigunean, esparru komuna bilatzeko nire alegin apala
dudabarik beste batzuen aleginarekin osatzea beharrezkoa izango da. Hitzaurre luze honen ostean, hezkuntzaren antolamentuaren gaian barneratuko naiz. Agindu moduan, irailaren 11an atera ziren hitz gakoen artean hirurekin geratuko naiz. Komunitarioa, publiko konzeptuarekin eta beraz, oraingo zaren egituraketarekin lotura zuzena duen hitza, bigarrena dezentralizazioa eta hirugarrena autonomia. Az gaitezen gure erkidegoko hezkuntza sistemaren egituraketarekin. Lehenengo, historia apunte labur batzuk ikusteko gaur planteatzen diren hainbat debate ez direla hainberriak. 1980-tik aurrera Euskal Eskola Publikoaren ereduari buruz auzia irekita egon zen hamarkada luze batez. Lehen urteetan ikastolen inguruan egituratuko zala ematen zuen. Eusko Kontseilu Nagusiak ikastolen titulartasun publikoko araudia aprobatu zuen. Araudiak horrela zioen bigarren artikuluan. El Consejo General Vasco establecerá un registro de ikastolas consideradas... Ikastola araudi bat ezarriko du eta zentro publiko ez estatal gisa. Aitortza hori berriztu zuten ministerioak eta hezkuntza sailak sinatutako ikastolen hitzarmenaren bidez. Arrez gero, hainbat ekimen eta saiakera egon ziren antzeko helburuarekin. Nabarmenenak, 1983an, EIKE, Euskal ikastolen erakundea sortu zen, eta 1988an, ikastolak eta eskola publikoak biltzeko legea. Azkenik, 1993an, Euskal Eskola publikoaren legearekin, Partido Sozialistak eta Eusko Alderdi Jeltzaleak itxitzat eman nahi izan zuten denboran gehiegi luzatu zen auzia. Legeak hitzaurrean horrela zioen eta dio indarrean baitago. La disposición adicional séptima... Zazpigarren xedapen gaigarriak ikastolak edatzea uzten du sare publikan edo gildutu daiteke zentro pribatu gisa. Bermatu zezarrita dagoen Euskal ikastolak eta eskola publikak biltzeko legaren barruan. Beraz, hezkuntza sistema behin betiko taxutu dadin inolako lasotasunik gabe bi saretan. Batea publikoa eta bestea pribatua. Gure gizartearen sektore minoritario batzuk baina esanguratsuak oso, ez ziren konforme geratu eta auzia batzuetan lokartuago eta beste batzuetan biziago gure egunetara heldu da. Egun, eztabaida termino hauetan planteatzen da. Alde bateko argudioak honela laburbildu daitezke. Gaurko eskola publikoa autonomista da, ez da proiektu nazional bat, eredio propio bat eraikitzea eragozten duten estatu zentralizatzaileen zorduna da, administratibo egia da, ez du herritarren parte hartzea albidetzen eta Euskal Herrirako ez da komeni zaion eredu bat. Bestaldetik, horrela arrazoitzen da. Egungo eskola publikoa da benetan hezkuntza eskubidea ziurtatzen duena, ikasleak hautatzen ez dituena, ideien araberako pertsonen bereizketa egiten ez duena, gehien euskalduntzen duena, eta publikoa dana hobekien ordezkatzen eta bermatzen duena. Beraz, erdigunean berriz dagoena da publikoaren konzeptua eta ikastolak nola berreskuratu aitortza publikoa. Puntu honetan gaineratu behar da, Kristau Eskolak, Eusko Ikastolen Batzak, Elizbarritiko ikastetxeek, ikasgiltzak eta gainerako eragileek ez dutela problema hori. Hoiek garbi daukate ez direla titulartasun publikoa, eta ez dute eskatzen sare publiko bateratu batean parte hartu. Bakarrik hezkuntza zerbitzuaren parte izan nahi dute, hori bai baldintza hobeagotan. Batzuek eta bestek pisuzko arrazoiak dituzte euren argudioetan.
ondasun komunen ikuspuntuan parte hartzen dugun ontzat, egungo eskola publikoaren ereduak ez gaitu zeharoa zebetetzen. Tamalez, zentralismo eta korporatibismo handiak daude araztu barik. Baina administrazioaren eskola berdin eskola publikoa ekuazio hori automatikoa ez bada, eztabaidagarriagoa da gurasoen kooperatiba berdin eskola publikoa. Inoiz adierazi dut kooperatiba izateak beti, bueno, ez duela bermatzen korporatiboa ez izatea. Oraingo panoraman argitu nahian muinean dauden hainbat galdera egiten eta aldi berean erantzuten saiatuko naiz jarraian. Gauza bera da sare publiko bateratua eta hezkuntza zerbitzua. Nire iritziz gauza diferenteak dira eta kontzeptu horiek ez ditugu nahastu behar. Sare publiko batean ekimen pribatuak administrazioak ez diren titulartasunak ez dira sartzen. Bai ordea hezkuntzako zerbitzuan. Bigarren kontzeptu horretan, sar daitezke ekimen pribatu batzuk, hainbat parametro publikoak errespetatuz gero. Gainera hori ez da berria, Lodetik nator. Ildo horretatik, LONLOEk 108 artikuluan dio. La prestación del servicio público de educación... Hezkuntzaren zerbitzu publikoa ematea egingo da zentro publiko eta pribatuen bitartez. Orduan, ez da gauza bera izaera eta funtzioa. Posible alda, bigarren galdera, posible alda sare publiko bateratuan izaera juridiko diferenteekin titulartasun ezberdinek osatuta egotea? Nere uste apalean, ez. Ingalaterran eta Galesen ikastetxe erlijioso asko sare publikoan txertatuta daude. Baina gu ez gara Erresuma Batua non erregina Eliza Anglikanoaren burua dan. Batetik proposamen horrek txertaketa legalik ez dauka, une honetan behintzat. Eta bestetik titulartasuna ez da publikotasun berme bakarra, baina bai oso garrantzitsua. Ezin da eratu sare publiko bateratua eta mistoa aldi berean titulartasun diferenteekin magnitude diferenteak gehitu ezin diren moduan. Gaur egun, bizareek hezkuntza ekoizteko dituzten erak eta baldintzak oso ezberdinak dira. Eta horrela izango da superegitura bat sortu arren. Azpian, egoera duala izaten jarraituko dugu. Sare publikoa proiektuen anistasunean, askatasunean eta ikastetxe eta eskola komunitatearen autonomian aurreratzen ez den bitartean. Eta itunpekoek, sare itunpekoak proiektuen kontrola galtzea eta titulartasuna askatzea onartzen ez duen bitartean, luzaro sistemaren dualtasuna irango duelakoan nago. Dualtasuna gainditzea ez da gure urrengo urratza. Zer ezaugarri izan beharko luke Euskal Hezkuntzako zerbitzuak? Nere ustez, ikastetxe batek halako zerbitzuan parte hartzeko honako baldintza hauek bete beharko lituzke. Bat, mota guztietako ez diskriminatzailerik ez izatea, arraza, generoa, ideologia, sinismen politikoak, erlijiosoak, gizarte eta ekonomia egoera, anistasun funtzionala eta bar. Ez diot ideari hori uko egiten, bai ordea ikasleak horren arabera aukeratzeari. Jakina, kuotak eta beste iragazi ekonomikoak desagertu behar dira segituan. Bigarrena, gardena eta irabazi asmori gabekua izatea. Gardentasuna kudeak eta ekonomikoari dagokionez ezarri behar da. Baita eskolaren berezko jarduerei eta haren ondorioi ere. Kontuak ematera arlo guztietan ohikoa eta gardena izan behar da. Auditoriak ezartzea ezinbestekoa da. Hirugarrena, demokratikoa eta parte hartzailea izatea. Hezkuntza komunitateak beren estamentu
eta interesen konplejotasunarekin, hezkuntzaren protagonistak izan behar dira, autokudeak eta maila handiarekin. Argi eta garbi, printzipio horren barruan sartzen da langileen nolabaiteko hautaketa. Laugarren, ikasleen anistasuna errespetatzea eta ari erantzutea. Bestela esan da, zentro inklusibo izatea eta gizarte kohesioaren eskakizun sozialei erantzutea. Hori dela eta, ikastetxe bakoitzaren hezkuntza konplejotasun indizea, el índice de complejidad educativa, ezinbesteko tresna dugu eta hezkuntza politikaren erdigunera ekarri behar dugu. Gizarteak jakin behar du ikastetxe bat, publiko zein itunpekoa, segregatzailea edo inklusiboa dan, eta horren arabera administrazioak erabakiak hartu behar ditu. Horreko ezaugarriak aberastu aldira, baina proposatzen dut Eusko Legebiltzarrean gehiengo kualifikatu batekin, Euskal Hezkuntzarako Zerbitzuaren birformulazioa onartzea, Lonloetik haratago, esandako ezaugarriekin eta ostean aztertzea zeintzuk parametro horiek betetzen dituzten eta zeintzuk ez epe batekin egokitzeko agian. Posible alda gaurko Euskal Hezkuntza Zerbitzua hobetzea? Bai jakina. Horregatik bere birformulazioa proposatzen dut eta horretan datza gure urrengo erronka. Egunen batean dualtasuna desagerrarazi egin nahi badugu, eskola publiko dezentralizatuago eta eskola itunpeko publikoago egin behar dugu eta gure ametsa Euskal Eskola Publiko eta Komunitarioa hurbilago egongo da. Hezkuntza zerbitzu horren finantzazioa finkatu eta parikatu behar da. Horretarako ikertu eta adostu behar da eskola plaza baten kostua eta ondo kontrolatu baldintza publikoak, besteak beste kuotak ez ordaintzarena. Badakit estatuko itunen moduluen artean gurea altuenetariko bat dala, eta askorentzako mingarria dela finantzazioa parekatua hitz egitea. Baina askoz mingarriagoa da kopagoarekin sortzen den segregazioa eta langileen lepoetan erortzea infrafinantziazioa. Bat ere susmagarria ez den ahotsak, ELA sindikatuko Miren Zubizarretarenak, greba garaian horrelako adierazpena egin zuen. La administración le ha dado a la red concertada una administrazioari sare itunpekoari eman dio azpikontratu merke baten izaera. Eta nola parekatu ez automatikoki lehenengo ikertu duen konplejatasunarekin, Bonalek atzo esan zuen moduan, kontuan hartuta egora bakoitzaren kasuistika, lehenengo ikertu eta adostu finantziazioa, gero berdefinitu Euskal Hezkuntzako Zerbitzuaren baldintzak eta betetzen dituztenei finantziazioa parekatu. Zer leku dagokio eskola publikoari parkatu Euskal Hezkuntzako Zerbitzuaren barruan? Hegemonikoa esango nukenik. Ez da kapritxo ideologiko bat. Gizarte moderno bat oinarrizko eskubideak babesten ditu kalitateko zerbitzu publiko sendoekin. Giza zerbitzuetan, osasunean, eta gauza bera hezkuntzan izan beharko litzateke. Hoiek dira benetan herritarren babesaren bermea. Lurralde garatuenetan horrela da. Gogora, ekarriko dut berriz Juan Carlos Tedeskoren ahots moderatua. Si bien el Estado asume los intereses generales, estatuak ondasun generalak orokorrak aitortzen balin baditu ere, kontutan eta ordezkatu baditu ere, baztertuak diren horiek. Eta ordezkatu egin baditu ere baztertuak daudenak. Estatuak bakarrik hitz egin dezake kanpoan daudenen izenean eta ordezkatuak ez dauden izenean eta ordezkatuak ez diren organismo korporatiboen bitartez. Publikoak dituen gabeziak ezin dira itzaki bihurtu berealdi apostua ez egiteko. Kalitatean eta kantitatean.
kalitatean desburokratizatuz, parte hartzea indartuz, funtzionaritzaren eredua eraldatuz, ikastetxeak hornituz, tokian tokiko hezkuntza proiektuei hobeto erantzunez, komunitarioago bihurtuz eta abar luze bat. Eta kantitatean, hamarkada batean posible ikusten dut eskola publikoak estatu duen pisura, hau da sistemaren bi herenera hurbiltzea. Hori lortu alda interes soziala duten itunpeko ikastetxeak kaltetu barik. Orduan, zer rol tokatzen zaio administrazioari jokatzea? Administraziorako bi paper irudikatu ahal ditugu. Bat, litzateke, zaren artean epailaren egitea, koordinatzea, neutraltasuna mantentzea. Bigarrena da, nere ustez jokatu behar duena. Zare publikoaren jabea den neurrian, bere menpe dauden ikastetxeak zaindu, kalitatea hobetu eta exigitu, edatu eta abar. Bermatu behar du zare publikoan plaza bat nahi duen orok izango duela. Gainera, jaiotze beherakadarekin testu inguru honetan premietara planifikazio egokitua egin behar da. Ez badugu segregazioa areagotu nahi. Baina gizarte plurala garen einean, ziurtatu behar du hezkuntza zerbitzua ondo hornituta dagoela, eta aldi berean, benetan kontrolatu zerbitzu horren ikastetxe guztiek baldintza publikoak betetzen dituztela. Doakotasuna, gardentasuna, anistasunari arreta, parte hartzea eta abar. Aurreko guztia esan da, horra hor nere ponentziaren tesi nagusia. Publiko-pribatuaren auzia zeharo alboratu barik, beste gako berri bati heldu behar diegu. Nik kokatuko nuke eztabaidaren erdian beste ardaz bat. Zer da interes publikoa duen hezkuntza bat? Zer da interes soziala duen ikastetxe bat? Horretan datza akordiorako gure esparru komuna. Hori da gure gertuko garapen esparrua. Irizpide horren arabera, hainbat eskola publiko hurbildu behar ditugu parametro publikoetara, eta orokorrean eskola publikoak erreformak beharko ditu, ametxetan dugun eskola komunitario horretara hurbiltzeko. Baina aldi berean, itun unibertsalaren politika bere mugara heldu da. Dena ezin da itundu. Are gehiago, gaur egun badaude ikastetxeak interes sozialik ez daukatenak, ez da asmorik ere ez. Abian jarri behar dugu politika bat non diru publikoz hornitu behar zaien, benetan interes publiko eta soziala erakusten duten ikastetxeei soilik eta ez guztiei. Interes soziala duten ikastetxeak tokia daukate Euskal Hezkuntzako zerbitzuan eta lagundu behar zaie. Bigarren eta hirugarren atalak dezentralizazioa eta autonomia hitzak izango ditut hizpide. Dezentralizazioa hitz zabalegia da eta bere baitan ikastetxen autonomia hartu aldu. Baina bananduta jorratuko ditut. 40 urte pasatu dira hezkuntza transferentziak egin zirenetik. Estatu propio ez edukitzeari lepuratu alzaio Euskal Administrazioan daukagu eredu zentralizatua. Baina susmoa da, ez ote den aitzakia, orain arte izan baititugu beste kudeaketa partekatuago sortzeko gaitasunak. Ematen dugu ere euskaldunok zentralistak izan gaitezkela. Hezkuntzak dezentralizazioaren norabidea ez dut zalantzan jarriko. Eskandinaviako lurraldeak miresten ditugu, baina lehen Inglaterraren kasuan esan dudan moduan orain ere esan behar dut, gu ez garela Finlandiarrak eta tentu handiz eta zuhurtzia jokatu behar dugula dezentralizazioa, desregularizazioa ez bihurtzeko. Egun batetik bestera, ezin gara pasatu sistema municipalista batera. Gure erakunde arkitektura ez da horrelakoa. Gainera, udalak ez dira bukaera geltokia, eskola komunitateak baizik. Udalak kogobernantzaren zati bat baino ez dira.
honetan ere zeintzuk izan behar diren gertuko urratsak ikusi beharko dugu. Lan komun eta partekatuaren aldekoa naiz, baina niri ez litzaidake gustatuko Eusko Jaurlaritza ahulduta ustea eta hezkuntza eskubidearekiko dituen erantzunkizunak diluitu udalen eta ikastetxen artean. Une honetan hastapenetan gaude eta udalak bere gain har ditzaketen gaitasunak honako hauek izan litezke. Eskola planifikazioan proposamenak egitea, proposamenak ere esaten du Kataluniako dekretuak, udal bulegoak familia informazioa eta orientabide ematea, batez ere etorkinei, udaleko eta edo zonaldeko matrikulazio bulegoak, hezkuntza formala eta ez formalaren arteko zubia eraikitzen laguntzea, hainbat programa hezitzaile eta eskolaz kanpoko jarduerak, eta behar diren eskola kontseiluak edo mahaiak segregazioaren kontrako neurriak hartzeko esparru lokalean. Ez da gutxi. Horri guztiari arkitektura instituzionala eman behar zaio eta negoziatu beharko da. Horrez gain, haur hezkuntzaren lehen zikloa goitik beherako birplanteamentua behar du. Ikastetxen autonomiari buruzko gaian ere, hainbat gogoeta partekatu nahi ditut dezentralizazioaren ildotik. Ikastetxen autonomia betidanik defendatu dut eskola publikoaren hobekuntzarako ezinbesteko baldintza ikusten dudalako. Eskola publikoan jira kopernikarra eman behar da, hau da, ikastetxeak administrazioaren asmoetara egokitu beharrean, administrazioa ikastetxen proiektuen esanetara egotea. Baina honetan ere zuhurtziaz jokatu behar da, immobilismoan erori gabe. Lehenik eta behin ohartuta egon behar dugu autonomia politika sistema neoliberalen oinarrizko tresna izan dela azken hamarkadetan ikastetxeen artean lehia sortzeko eta merkatuaren logika sistemaren ezartzeko. Santos Guerra katedradunak gogoratzen digu gaurko eskola testuinguru neoliberalean mugitzen dela. Horrela deskribatzen du gaur egungo egoera. El contexto neoliberal, testuinguru neoliberala oinarritzen da hezkuntzaren presupuesto kontraesanetan erorarazten dituenak, eleakortasuna, obsesio eraginkortasunarekin, elatismo morala, ondasun da zerbitzuen privatizazioa eta zorgarrian aztea. Testuinguruan zaindu egin behar dugu autonomia irrist ez egiteko, desregularizazioaren edo administrazioaren inhibizioaren maldatik. Bestalde, zuzendariek eta klaustroek ezin dute baitu autonomia, baizik eta azken armaraino jaitzi behar da, eskola komunitateraino. Nere bigarren gogoetarako beste aipu bat ona ekarri nahi dut, kasu honetan ni neuk duela markada bat idatzi nuena. La autonomía escolar no es un fin en sí mismo, sino la condición de posibilidad y a la vez el resultado de procesos de construcción institucional para la mejora de los centros. Siempre desde la perspectiva de los aprendizajes del alumnado en un marco de equidad y de servicio público. La autonomía de los centros es solo un marco posibilitador, no un fin. Hitz hauetatik, bigarren ondori bat deduzitu alda. Ikastetxen autonomiaren politika bat indarrean jartzekotan, ez da automatiko izan behar. Ikastetxe askotan ez dute hezkuntza proiekturik, edo parte hartze komunitarioa oso ahula da, eta horrenbestez dinamika hoietan sartzeko ez daude prest. Ez dugu ahaztu behar, desabantailatan dauden familiek ez dutela erraztasunez parte hartzen, kulturalkik barneratuta ez dutelako, edota euren bizitzaren ajeekin, nahiko eta soberan dutelako. Hori ere kontuan hartu beharko da. Ildo horretatik eta hau nire hirugarren gogoeta, batez ere egoera zaurgarrian dauden ikastetxeak behar dute autonomia. Hoiek lehenetsi beharko lirateke. Administrazioak lagundu behar die autonomia eraikitzen. Ikastetxe horiek jakina baliabide gehiago behar dute, baina batez ere pertsonal esleipen berezia,
lidergoa duten zuzendaritza taldeak eta irakasle onenak eta trebeenak. Eta langile horiek pizgarria jaso behar dituzte. Sindikatuek lagundu behar dute ataza horretan. Kontratu programak beharrezkoak dira, eta hoien bidez ikastetxek ikasi aldute analisiak egiten programatzen eta ebaluatzen. Baina autonomia politika bat ezin da mugatu kontratu programetara. Euskal Eskola Publikoaren legeak eskatzen duen moduan, marko legal bat garatzea beharrezkoa da hiru esparrutan, antolakuntzan, kudeaketan eta pedagogian. Marko horretan definitu beharko da nola eta noraino eskola komunitateak esku hartze izan dezakeen pertsonalaren aukeraketan. Bi apunte gehiago. Autonomia, lehen esan dudan moduan, ez da ikastetxe lehiakortasuna pizteko. Ez da lehiakortasuna pizteko. Horregatik oso importanteak dira ikastetxen arteko sare kolaboratiboak. Bestalde, autonomia politika batean ikuskaritza kidegoa funtsezkoa da. Alde horretatik, ikuskariei ataza burokratikoak arindu behar zaizkie, eta ikastetxen ebaluazioa eta aholkularitzen dimensioak indartu. Prozesuen akompainamenduan ikuskari aditu eta trebeak behar ditugu. Bukatzeko bi hitz. Lehenengoa, gogoratzeko hitzarmenak eta legeak betetzeko eta betearazteko direla. Behin, Nekane Agirreri, gaur ikusi dut, ez dakit nun zauden, hezkuntza kudeaketan eskarmentua handia duen emakumeari egin nion elkarrizketa, eta titular moduan jarri nuen berak esandako honako hau. Tenemos normas, pero que... Arauak ditugu, baina ze zailak diren betearaztea. Hitzarmen bat eta lege berri bat importanteak dira, baina orain dugun arautegia, soilik beteko izan bagenu, guztiz bestelako egoeran geundeke. Ez dugu astu behar, itzartzen duten eragileak ez direla indar berekoak, eta haulenak epe batean ezin direla sentitu engainatuta. Eta azken hitza da, eskertzeko oraingo hezkuntza sailaren burutzari. Erakusten ari den borondate politikoa horrenbeste aldiz atzeratu diren akordioak eta hezkuntza aldaketak abian jartzeko. Ez dakit nola bukatuko dugun. Baina ezin gara ibili beti kexu eta gero aukerrak alferrik galdu. Lagundu dezaiegun erronka eskerga hau aurrera eramaten. Edo hobeto esanda, lagundu dezaiegun elkarri kalitateko euskal hezkuntza eta euskal gizarte kohesioaren mesedetan. Mila esker arretagatik.